Aurkibideak egingo ditugu dokumentuetan, aurkibideak baita ere eskema bat hemen ezkerrean, aurkibidea hemen agertuko zaigu goian, eta baita ere egingo ditugu estekak puntu batetik, adibidez hemendik puntu batetik, beste puntu batetara joateko dokumentuan bertan. Pizka bat personalizatua edo. Orduan, hasiko gara indizea egiten eta eskema. Eskema batzuetan badoa egiten automatikoki. Eskemaren zutabea ikusten ez baduzue, sakatu botoi honetan, erakutsi dokumentuaren eskema, eta agertuko da. Ez dago ezer eginda. Eta hori, automatikoki batzuetan badoa egiten, guk erabiltzen ditugun maiuskulekin eta atalaz baldin bagoaz egiten, batzuetan joango da agertzen hemen, zuzen eta automatikoki. Baina guk egingo dugu hasieratik. Hasteko egingo duguna, izango da, kokatu nahi dugun lekuan aurkibide hori agertzeko, normalean hor hasieran, eta jarriko dugu txertatu aurkibidea, eta bi mota ditugu, zenbakiekin eta kolorez hartuko dugu zenbakiekin. Hor agertu da, gehitu goiburuak, formatua, paragrafoa, estiloak, eta bai. Orain joan behar duguna, egiten da poliki-polik eta formatua erabiliz, joango gara hartzen nahi ditugun atalak. Eta hierarkia bat ezarriko diegu. Adibidez, hau izenburua da, hartuko dugu formatua, paragrafo estiloak, eta honi emango diogu lehenengo goiburua. Lehenengo goiburua eta ondoan dagoen aplikatu lehenengo goiburua. Agertu da ja goiburu formarekin, pizka bat handiagoa, eta hemen ere agertu da ja eskeman lehenengoa. Joango gara orduan, atalaz, atal. Kompetentzia digital hartuko dugu, eta berriro formatua, paragrafo estiloak, orain hartuko dugu bi goiburua. Aplikatu bi goiburua. Eskuinean. Beste tamainarekin jarriko da, eta hemen, ikusten duzuenez, badoa osatzen, nagusia eta azpi atalak edo. Google Suitekin berdin egingo dugu, hartuko dugu, egingo diogu formatua, paragrafo estiloak, bigarren goiburua eta aplikatu bigarren goiburua, eta ikusi nola doan osatzen. Orain, hauek honen barruan baldin badaude, jarriko diegu, hauei, kalendar 2 eta barrikoi, jarriko diegu formatua, baina orain paragrafo estiloak eta hurrengo goiburua. Aplikatu hirugarren goiburua. Eta beste azpiatal egingo du. Ikusten duzuenez hemen, argi agertzen dira azpiatalak. Eta baita ere formatua desberdina da. Hemen da negrita eta hemen da grisa edo horrelakorik. Maiuskula eta handia, baina grisa. Honekin egingo dugu berdin, formatua, paragrafo estiloak hirugarren goiburua, aplikatu hirugarren goiburua. Badoa osatzen eskema, baina oraindik hemen ez da ezer agertu. Egingo duguna izango da sakatu, eta hemen agertzen den gezi honetan, agertzen da eguneratu aurkibidea. Sakatzen badugu gainean, badaukagu ja eguneraturik. Badaukagu aurkibidea eginda, zein horritan dagoen gauza bakotxa, sakatzen badugu gainean, zabaltzen da esteka eta puntu horretara goaz. Berdin, hemendik sakatzen badugu, puntu horretara joango gara. Dokumentu handietan mugitzeko, behar bada, ezinbestekoa da. Horren jarriko dugu esteka bat. Suposatu, hemen joango gara adibidez ona, Classroomera, eta orduan egingo dugun izango da hemendik, suposatu, dagoela idatzita, ikusi Classroom. Eta suposatzen da, hemen sakatzean, joango naizela, Classroomera. Nola egin, hartuko dugu Classroom hitza eta aukeratu, jarriko diogu txertatu, baina orain jarriko diogu laster marka. Laster marka. Eta ara agertzen da laster marka. Esteka eta kendu, hemen agertu da ikono bat, irudi bat jakiteko marka bat daukagula hor, esteka marka bat,
Eta horren egingo duguna izango da hasierara joan. Nondik abiatuko da? Hartuko dugu ikusi Classroom, eta egingo duguna izango da txertatu esteka. Esteka jarri aldugu, batzuetan ikusi dugu ja, web horri batetara. Baina hemen agertzen dira, goiburu batetara bidali aldut esteka hau. Edo laster markara. Laster marka bat da izan da jarri duana. Orduan jarriko diot, laster marka bat izango dela. Eta zein laster marka? Classroom. Gehiago izango banu, hemen agertuko ziren. Eta bakoitza bere izenarekin. Kasu honetan, ni nahi dut Classroomera joan. Bale, agertzen da eta aplikatu. Aplikatzen badut, ikusi Classroom, agertzen da urdinez eta azpimarraturik. Horrek esan nahi du esteka bat dagoela hor. Sakatzen badugu horren gainean, agertzen da esteka, eta orduan, sakatzen badut, joango naiz Classroomera. Beste era bat, mugitzeko, aurkibidea izateaz aparte, izan alditut puntu batzuk, momentu batean, mugitzeko dokumentuan. Kendu nahi baditugu estekak eta laster markak, bakarrik jarri behar gara gainean, klik egin, eta kendu. Berdin, jartzen bagara hemen gainean, sakatzen badugu, agertzen zaigu hemen, kendu esteka. Edo editatu, aldatzeko edo horrelakorik. Baina orain, kenduko dugu. Kendu esteka, berriro aldatu eginda, eta esteka hori desagertu eginda. Dokumentu handiak daudenean, edo egiten ditugunean, oso garrantzitsua agian, honelako aurkibideak egiteko, eta baita ere momentu batean, barruan mugitzeko, gu nahi dugun adibidez, nahi badugu azalpen batetara eramatea ikaslei sakatuz, esteka jarri.